gabonetatik esena familiko ambiente hori ez, jendekin familiko lehen guzuk, eta danakin zelebratzie, festa pixket, eta pote gutare arrakizeteia. Nik uste gabonetatik esena, poteue, horro talauen otomaikan kartajoko horik alin, da gero afaltzea joti familisekin, da hori izango nuke. Gabonetatik hola zehose gustatzen zatena ezatekotan, esango nuke kalea erten, lagunekin egon da batez kaleko argisek ikusi da giru ez disfrutatzen. Familisekin da neskikin da laungirure bai, da gero gabonetan egotegan poteue, kartajoko hori da hori gabongirue. Gabonetan sortzean giro hori, lagunarteko kartajoko hoxe da familisekin egotie, gertuko jendekin egotie eta osutxe. Sortzean familie giro ez, da batie kalin egotean ambiente. Batiz bat, talau da otamekako poteo oso erreizita. Familisekin elkartze hori, azken batin azpadixen ikusi ez dugu jende asko egin elkartzea, pero bait ere kalin sortzean giro hori, asko itxe bait ere herrixe piztute dutea, da jende asko biltza eta horrek postasune sortu. Lehenengo platue, arraizopia. Gero, koko txauztate izte, da gero bait txuleti hola Ez daukut bat ezateko, ezke, ez da, araixe, igual solomilue, hola, da arraxe dare bai, angulako eroitzen bai urte maten, eharki. Atzen finin hamazuk aldatzen egoz errez, baina batiz bat arraizari naiz da geho aturre pixka dima guztua. Menue egizezan, nik jantan aiet, baina zoze espeziala ezatekotan igual nire amamak txipioiek saltzan erragitetu da, hoizetxe. Aztego, entrante batzola pulpu egin beti, da gero gainako solomilue o arkomie olo zemat. Ota goztin, bazkaxen erama preparatzen arkumie esan duke. Eta ere postrin nola ez, turroie eta polboroi aldiko dugu, betiro ondo. Amaman kroketak eta jartzen egoz erregiz esan. Akordatzen ez lehenko aldiz fuelego baloi erralatu zioen momentu hori, eta ero aparte, beste behin bizikleta bat erralatu zioen, baina ota hosti nahi berrin, ota xixi nahi esan da orduan, hasiera baten pene bat bezala hartu nuen, baina gero momentu poli bat bezala gordetzet. Bere zineola bat ezatekotan, igual, aurrek urtin amak nire guztoko fueleko batak erralatu zizkin da, guztua jasotzeie, ere. Akordatzen ez lehen gortin eraizpek holaxe bideo bat intzila nahitasunako gabonetako bideoako eta horretxe izango nuke bat ezatekotan. Igual kamisetan bat, hola... Errealo kamiset izan baina. Grismanek eman dago. Hola bat, Anaxe ez ditxe egin da... Amana gare esan ergotxo, amanak egin dugu... Nire guztu erropan bat, o erropa zean bat, o... Oloma bat. Esan nuke txikiten erralazioen leleo baloi izango da. Fuelakin lotutako zerrek beti ditilu zizio, bai realeko kamisetak, o fueleko botak, baloie... Aztego, tila o mantzania kaja hundi bat, entrenamentu horretik hartu hasen, da pixket lasai etorri hasen. Da bestela pala eta palagun bat, porque azken aldixen uste bastante flojoa biela eta pixket animatzean da morala esotezagon, oine bildurtu bat da. Iraitzi, dudik ezein, pelota derrala gontxola, beha kontzepu egin daixen horregin biltzea, eta gero aparte, bazpadixen ikusizko fuelego botak bastante zarra dauzkela, arduan fuelego bota berri batzu berra horretzikon. Talde oso hartin, helburu nagusia betetzeo kapazaren, hirugarren maila mantentzia. Ziarro pagetia. Ziarro pagetizten nahiko izango kartoi bat, hola, elantea da. Nagore mikrofono bat erregalako nixon bertzotan guztua ibiltzea eta bertzo batzuk kantatzeko.
Gorkai egiz esan baserritar xamarra da, así que ardixen higin mozteko makina bat errealako niso. Kaieti, kariñoa naki, baina txampu pote bat errealako niso. Ostia, hori garbiza bat. Taldeko entrenadori, entrenadori bat nik lastiarrai. Nik etza, dudik ezein, nire kuarriagoan xagatko itemoan isola. Beti giltza bazterran hasten da, usted, eurentzeroko itxiken ikusi jola hori eta enun baten nik etza jago zagoela. Iketza, nik uste maider badiolai. Askotan gol errez-erreza faiatzen jolako. Izai, baina dueipa, idea bat guen ez da. Taldekui, aretai, egun oso kejatzen edat. Odriri ema honitxat. Ze multa jartzea gordun da oso zorrotza irutze izteg eta ustean mezi gula. Iketza eneriz garate ekipoko umetxu edata. Ba, 2008, jake loterixetra kontokau, Osasune, danantza eta fulai dago kizunez, gabiltzen bezala segitzia, ez dara gutxi. Kirolarlon, ni usteet 2008 ez lako izatea aldima oso guztua. Eta bestela dana normalidadea bueltatzie, leheno gauze asko ez genikun baloratzen, baina oin benetan baloratze leheno zeroko genuen. Eta gauzei normalidadea bueltatzie, dana osasuntxo gotie eta hoxe. Bueno, lehenengo danantzat Osasune, uste momentu gorra bizitzen egala. Eta kirolarlun hirugarren maila mantenitze hori eta ongu zen dinamika bertinin jarraitzie. Eta hoxe. Futbolan aldetik golaxe zeitzie, oinarte bezala, haber lider demora asko iraute duen, da dana ondo jute zakun. Eta bestela ja futboletik kanpoa Osasune danoi. Da fuelin hola gozatzen segitzie eta martxa hontan segitzie lider. Koronavirus antzuntua bukatzie, bakunea jatzean da jorrea pixket egie, da hori disfrutatzie. Lehenik eta behin Osasune danontzat, da urro urtin txerroa publiku sartzea dugen ez. Uste behasen animu berret jolata. Danak ez gukaine suerte duki, eta animo asko bialduko nixoeke, da laste bueltako hiela atzea berriz fuelea. Zango nuke guk kiston suerte duki dola urten, jokatzen ari galako, da akordatzen gara etxine hondinakin, da futbolin ezin izen debenakin jokau. Eta hoxei nire animuk eman, da dana laste pasatzean, da berrize futbolzelaxen azkar elkartzeien denak. Bueno, jake asko jokatzeko aukerek izten auki da entrenatzeko ere ezin izen deben da hori, animo asko, eta egoeri azkar aldatzen. Gogorra izan da behar sentzate azkenin futbola temporada hasi eta gero futbolin ezin segio da hori, inderrak eman da ultima oso honi da non hartin da animo. Animo eman da batxe pazientzio bitzeko. Azkenin emateu bukari laste ala eta pazientzio bitzo. Pazientzio bitzo, da lasai duteo, behasila aukere oso gela. Gu privilegio batzu izen jala momentu horretan futbola joatzi, baina gaztire, bestire iago zakoela eta taldeko afizio ire egula. Lasai duteo, futbolkanpota sartu gela eta dana ondo urte gola. Afizioei lehenengoz, egori hobetuko ala pentsatzen dula eta laste hongo hila armaietan gu animatzen, da aparte askotan sentitze dula behasen babesa, nahiz da hemen armaietan ez egon. Eta aparte, futbolin joka ezin deben danai, lasai joteko, laste joko ala denbori behasentzate, eta disfrutako gela futbolin gu disfrutatzen bezala, aste bukarero.